bai, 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 oinatz. Ez, oinatz, hemengo izango eta. Bai, bai, bai. Bai, bai, hobeto? Zenbat zekina? Bai, bai, bai. Bai, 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 bai. Bai, bai, berdin. Berdin, oinat. Bai, bai. Bai. Bai, ba. Berdin segitzeu, Berdin. Aldatu bazpare kanale, baino... Ez, horra aldatu beti berdin izan, Agarrau, bai, bai. Ondo sartzeia. Danak. Denak ondo sartzeia. Bi hauek. Igual marko gona peroazten daren edo probatu altabotakin, baino. Bestetan, kaso zen gutxo. Ba. Bai, ba. Bai, ba. Ez da termutzen. Ez dara nabaritzen. Ez dara nabaritzen aldea garbigoa, hori da. Bai, dan ondo ez? Bai volumenez eta bai... Hori konprobatuko du bazpare, mikrofonoi? Bai.
bai. Ondo. Ondo. Altu gojreko talaren den ez da askontzuten, Hoi pixkat igual bai. Bai. Lasai. ¿Ya está listo? Ok. Sí, por hoy sí. Bai. Orain? Hemen jarrita, zanet. Bai, ez da ez dugu, bai. Vale.
gora igo. Eta ez tezunean hitzeiten nahi bat. Vale. Bita kontaktu. Ez, vale. Aitzegin? A ber, kaixo. Bai. Bueno, atxaldeon guztioi, gaur idazkaria Begoña Garmendia ez dago, gaixorik dagoelako, beraz Antxon izango dugu bere eginkizuna betetzen. Inigo zinegotzia baita ere, bueno, ezin du etorri lanian daolako, beste guztiak hemen gaude, beraz Antxon ezunean hasi egingo be. ko urtarrilaren 17ko aparteko osoko bilkurakoa eta 2019ko urtarrilaren 29ko ohiko osoko bilkurakoa. Ez dakit zerbait daukatzen esateko? Ez? Listo, onartuta zemategia. Bigarren puntua. Onartzea Tolosako Udal Musika Banda kontratatzeko zerbitzu kontratua esleitzeko jardunbidea. Publizitaterik gabeko prozedura negoziatuaren bitartez eta lizitazioari hasiera ematea. Gaur hartzen dugun erabakia da lizitazioa martxan jartzea. Onartzen diren puntuak dira lehenengoa, Tolosako Udal Musika Banda kontratatzeko zerbitzu kontratuaren espedientea onartzea, publizitaterik gabeko prozedura negoziatu bitartez, hori horrela izateko legezko oinarriak aurrekarian dituzue. Bigarrenik, lizitazioko oinarrizko aurrekontua onartzea, 157.000 euro urtean, beraz, 25 urtetan, 3.675.000 euro beza salbuetxita. Hirugarrena epea, lehen aipatu dut, 25 urtekoa izango da, 2019ko urtarrilean batean hasiz eta 2053 urteko abenduaren 31 bitartean. Noski, esleipendunari inolako kontratu bete beharrik ezingo zaio eskatu, harik eta kontratua formalizatu arte. Laugarrena da, kontratua gauzatzeko erabiliko diren administrazio baldintza zehatzen agiria eta preskripzio teknikoen oinarria onartzea. Bosgarrena, kontratazio jardunbideari hasiera ematea eta dagokion iragarkia argitaratzea duen edo Europar Batasuneko aldizkari ofizialean, baita ere Tolosako Udaleko kontratatzailearen profilean, eta lizitatzaileak bere proposamenak egiteko 20 egun naturaleko epea izango dute. Eta seigarrena, osoko bilkurak kontratazio espedientea onartzea, eta lizitazio prozedura hasi ondoren, Tolosako Udaleko alkate udalburuari eskuordetzea kontratazio organo gisa dituen eskumenak, hau da, eskumen horiek lizitazio eta esleipen prozedurari eta kontratuaren egikaritzeari dagozkio. Azkenik 7. izango da, erabaki horiek kontu hartzailetza departamentuari jakinaraztea.
Cristian, hor? Bai, bueno, gaur hona dakarkiun, beste pauso bat, kostatzen nahi zaigu, pixka mantxo goaz, baina bateu azkene pixka naka ikusten nahi gela ja helburua, eta, bueno, bandako jendeare, bueno, pixkate bere eskaerak eta hemen daude gordeta, eta, bueno, legislatura bukatu aurretikan, ja bukatzen duen bandan asuntoarekin, eta listo lotu, eta uste dugu urrengo urteetako, 25 urteetako, bestik ez. Bai, nik egile esan 2018 urtea gogoratuko dut Tolosako musika banda eta Tolosako udaren arteko harremanetan harremana finkatzeko genituen zailtasuna gainditzeko urtea bezala. Horrela gogoratuko dut. Kontutan izan da, bai udal ordezkariak, bai Tolosako musika bandak ere harreman jarraitua izatea nahi zuela, bere jarduna herrikoia eta Tolosarra delako, gaur egungo ordenamentu juridikoak ez zuten esate zuen ez zela formula egokia diru laguntza bitartez izatea harreman hori, beraz, eta horregatik abenduaren hasieran udalak aho batez aitortu zuen Tolosako musika bandarean berariazko zerbitzu publikoa, beraz, hemendik aurrera Tolosako udal musika banda bat dugula esan dezakegu, ez? Tolosako musika banda eta udalaren arteko harreman hori horrela izateko, gaur ja prozedura martxan jartzen da, eta ez da lehenengo aldia esaten detena, baina bai balio jarriko nahiko nuke Tolosako musika bandako, udal musika bandako kideak izan duten jarrera eta bereziki izan duten implikazioa gai korapilatsu honi irten bidea emateko garaian. Beraz, Antxon, bozketara pasako. Aldeko botoak? Bale, hau bat ez orduan. Hirugarren puntua. Zerbitzuak eman edo udal jarduerak burutzeagatiko prezio publikoen ordenantza fiskalaren aldaketa hasierako onarpena. Gabon, kasu honetan hirugarren puntun, Antxonek esan duen bezala, iten duguna da prezio publiko baten aldaketa egin, kasu honetan, Merkataritza Feriak eta Turismo Departamentutik jaso genuen hurrengo eskaera, eta hemen egingo duguna izango dira, edo proposatzen dituguna dira, bi aldaketa egitea. Alde batetik, gaur egun ordenantza fiskaletan azaltzen zaigun prezio publikoaren atalaren barruan txuleta festaren tiketaren prezioa igotzea 45 eurotik 50 eurotara, eta beste alde batetik baita ere, eskatzen dena da aldatzea ja txuleta festaren izena, jartzea haragi izatea, zeren gaur egun egitaldia edo egiten duguna desberdina da. Kasu honetan orduan, proposatzen dena da prezioa igotzea 5 euro, eta arrazoi nagusina izango zen azkeneko hamarkada honetan ez duela inongo igorari jaso, eta pixkaian antolamentaren gastuak baita ere handiagotzen zegoazten. Bueno, aldeko botoa emango dugu, baina iruditzen zaigu pixkana haragi festaren prezio publikoak urbildu barko lukela duen benetako kostura. Bakit igual urtetako plan bat inbarko litzake horretarako. Vale, aldeko botuak, hau bat ez orduan, hartzen da. Laugarren puntua. Eraikuntza, instalazio eta obren gaineko zergaren ordenantza fiskalaren aldaketa, hasierako onarpena. Bueno, kasu honetan da, guk gure artean berbalin bada ezagutzen duguna da izioa bezala, eta da ordaintzen dugun impostu bat edo gauza bat obrak egite ditugune. Kasu honetan, Hirigintza Departamentutik bi eskaera jaso genituen, eta joan den astean ospatu izan genuen edo bildu egin ginean ogasun batzordean, eta eztabaidatu ondoren egin zian bi proposta, guk ekartzen duguna da hemen baieztatzea hola posible baldin bada 10. artikuluan urrengo bi puntu hauek eranztea. Alde batetik izango zen 4. puntu bezala 10. artikuluaren barruan,
Urrengoa, 85%ko obaria izango dute babes ofizialeko etxebizitzetarako duen oin berriko obrek, bai araubide orokorreko etxebizitzetarako direnek, bai araubide bereziko edo etxe sozialetarako direnek. Beti ere, zuzeneko sustapen publikoak badira, edo edozein administrazio publikoaren mendeko sozietateek sustatutakoak badira. Izendapena udalbatzarrak arautu beharko du eta sujeto pasiboak eskatuta erabakiko da, batzarkideen gehiengo soleiren aldeko botoekin. Hemen aplikatzen ari garena da, Uztailaren 5/1989 foru arauak non bederatzigarren artikuluaren xedatutakoaren usteiguna da obaria izatea 85%koa eta hori da guk aplikatu duguna handiena. Eta gero baita ere eskatzen duguna, edo gustatuko izaiguna izango zen, 5. puntu bezala eranztea hurrengoa. Izango zen, udalak onartua duen hiri antolamentuko plan orokorreko ondare katalogatuaren barnean, udalerriko hirigintza ondarean barne hartzen diren ondasun eta elementuen zerrendak egindako eraikuntza instalazio eta obrak edota udala ez gaindiko administrazio eskudunek Euskal Kultur ondareari buruzko 7/1980 legearen arabeko babestutako ondasun eta elementuen zerrendan agertzen diren eraikinetan egindako obrak kasu honetan 160ko obaria. Hemen ere izendapena udalbatzarrak arautu beharko du eta sujeto pasiboa eskatuta erabakiko da batzarkideen gehiengo solairuen aldeko botoekin. Eta azkena, 10. artikulua errepasatu genuenean, ikusi genuna zen, gaur egun indarrean dauden ordenantza fiskaletan ikusi genitun zeudela 4 batakatz, batzutan zen erderaz jarrita zeona edo gaztelaniaz jarrita zeona ez zeula euskeraz jarrita, edo euskeraz baita ere igual bat gauzatzu jarrita erderaz etziela saltzen, eta orduan ere baita ere gustatuko izaiguna zen aprobetxatu eta ordenantza fiskalak beste bi puntu erantzi barbalin badegu, beste 4 puntu horiek ere zuzen jartzea eta 4 puntu horiek dira diktamenean azaltzen dienak. Hau da gure proposamena. Bai, diktamenean 2 proposamen daude, eskatu da proposamenak banaka bozkatzea, baina defensa egingo dugu eta gero bozkatu. Cristian, Iñaki. Bueno, bi kontu zeharo desberdin. Hiru kontu zeharo desberdin plantatzen duen udal gobernuak. Eta, lehenbizi izan behar da pixka bat azkar eta bote prontuan etorri dela. Guk honen berri izan genuen ogasun batzordea ospatzeko momentu berean entranatu zitzaigun dokumentazioa bai pontu batei buruz eta bai bestei buruz, eta ez zaigu hori egoke iruditzen. Eta ez dakit legezkoa der. Zezute da, 40 ordu lehenago dokumentazioa bialdu behar. Aparte, baina nik uste praktika horiek ez dira onartzekoak eta horrei buruz gobernuak inbarko lukela. Gogo eta batzordetan entregatzen den duen dokumentazioa garaiz entregatzeko, eta zaren bezala, 2 gauza importanten inguruan azken momentutan bote prontuak gure iritzia eman behar izatea batzordean. 3 puntu daudela desberdin esan dut, 2 botazioan zatuko dugu, guk konponketa teknikokin ez dauka batea arazorik, beharrezkoa dira, homogenotasuna eman bartzaiota koherentzia testuari, hor ez dago arazorik, eta bestea da, bata, Pisesaren eskariz, araubide orokorreko eta bereziko etxe bizitzen sustapenean, izioren obari hori ematea. Horrei buruzan genuen eztabaida pixka bat batzordean, bazeolako kontrasanean lehenagotik udaletxean aplikatzen zen irizpide batekin, araubide berezikoei 100ean salbu ez zitzaien, eta proposamena zen araubide arrentukoei 195ean. Orduan ez zegoen zehar, gure hartu ginen, Bildu hartu zen arazorretaz, proposatu genuen biak berdin behartzula izan, ekin bide ofizialeko eta babes ofizialeko etxeak balin badira biak tataera behartzuela, hola erabakizun batzordean, eta guk horren aldeko botoa emango du, irutzaigulako etxe bitza babestua sustatzea udalaren bete beharretako badela. Beste kontuari buru galderak sortzen zaizkigu. Hain zuzen ere, Tolosako 57 eraikini edo elementuei dagokien erabaki bat, eta klaseo askotako elementuak daude. Baudea esaterako zezen plaza dago bertan, Arase Pafe Fabrika,
Urkizuko iturria, ez dakizten baserri, hau da, klase askotako eta pelaje askotako elementuak dira, eta batean jartzen zaigu mai gainean, horietan egiten diren obretan, 160ko obaria eman bar zaiela, ez da? Oan galdera da. Hau zer da? Kafe frontoikoaren lehiaketaren kontura, eta horrela emalin badabi galdera. Hau izan da, udalaren ekimenez, edo lehiaketara aurkez litezken batzuen eskaera. Eta hori da, nahiko genuken, erantzutea nahiko nituzken galderak, aurrera jarraitu baino lehenago. Bueno, alde batetik igual aipatu izan dituzun gauza kontutan harturik, Ogasun batzordean bertan komentatu izan genuen eta barkamen askatu genuen nolabait entregatu ez genolako garaiz dokumentazioa. Nik uste dara magula jaia laizter hemendik 4 urte, Ogasun batzordean hilabetero egiten da Ogasun batzordeko bat, eta ez dut uste, nik uste kontatuko nituzkela eskuko behatzekin noiz ez dugun garaiz entregatu dokumentazioa. Gero gaina, egun hortan, barkamen eskatu genuen, zeren arrazoi osoa zenuen. Bigarrena aipatu dezunarekin bisesakoan nola baitzen, nola klaratzen geha dena zertaz zeitzeiten egian, kontatu dezuan gertatutako, eta hola da, hori horretz daukagu zer esateik. Eta hirugarrenarekin esaten dezunen, ematen dugun edo jartzen egian, edo kasuntan eskatzen duguna, organantza fiskaletan azaltzea 160ko obaria, hor ikusten dana da alde batetik plan orokorrean daudela baita ere hainbat katalogatuta dauden ondare bezala, horrez aparte baita ere gaur egun baita ere aldezarreko eremu batzuk baita ere babestuta daude eta daukate 160ko obaria, ordaintzen dutena da 102 izioa edo zen obra egiteko honen. Guk ikusten genuen zen justizizko gauza bat zala baita ere beste hainbat eremu eta beste hainbat eraikuntza baita ere herri barrun dauden haien barnea adibidez frontoia edo baita ere zagen dizun bezala zen plaza eta baita ere landa eremuko beste hainbat baserri eta baita ere hainbat eremu, eta ikusten zitzaiguna edo uste genuen zala justizizkoa. Gero beste alde batetik baita ere egin duguna izan da ez bakarrik Tolosan daukagun ondasun katalogora baita ere iriki duguna da, Diputazio eta Euskal Jaurlaritza ditudan katalogotan baita ere hainbat eraikuntza daudela Tolosan han ikusita daudenak eta hemen ez ditugunak ikusita, baita ere babes hori edukitzeko, denakola nolait aurkitzeko baita ere plano berdinetan. Esaten dezunen aber hori daula lotuta frontoiarekin, edo aber udalaren ekimenaz da, edo norbaitetik, edo ez dakit nondik ateata, udalaren ekimena bada. Horrekin laguntzen baldin badegu baita ere frontoia aurre ateatzea, horretaz gaude hemen ez, gauzak herri honetan gauzak aurre ateatzeko, laguntzeko. Eskerrik asko informazioatik, Begoña. Guri impresioa da, korrika eta pasataka egiten nahi dela, hemen dauden 57 elementu hauek tentuz eta poliki aztertu behar dela, ezin dela astebetean tita batean olako erabakik arte. Gure susmoa da, kafe frontoiran aurkez litezken balizko lizitatzaileren baten eskaera egon litekela horren atzean, susmoa da, oker nago, eta egon litekela, edo egon litekela udaren jarrera nola bai aktibitate komertzial bat laguntzeko aldetik, eta etzaguritzen lako erabakiak hartu daitezkene tita batean, eta kasu puntual batetik kasu orokor bat egin, eta kasu puntual batetik kasu orokor bat egiten nahi dela, eta honek, behar duela, azterketa lasaiagoa, ikusi zentzu diren elementuak, zer eragiten dio, hemen baserriak daude. Orduan, pesatzet, baserri horretan, etxe bizitza, konpondu barute, tata erabera ezan barko lukela, eta bar, eta bar. Baina hemen, behimestatzuk iturri bada. Eta iturri bat baino gehiago dago. Honek behar du azterketa lasaia. Eta ez bote prontokoa, aste betean jarri, eta aste betean erabaki. Orduan gure eskaera da, mailan gainean galditzea. Kontrako botoa emateak behartuta izango gara. Bueno, azken aldi honetan susmo asko izaten nahi zuek, susmo asko. Nik uste dut Begoñak bastante argi erantzun dula. Errazbideak eskatzen ari direla frontoian, lizitazioan parte edo informazio bila etorri diran personak egia da, eta zentzu honetako eskabideak egon direla. Hala ere, ez da planteatzen, eta hori da, nik uste dut zuen komilarteko akusazio tapatu hori egin nahi dezutena orain, adok, ez da planteatzen laguntza bat adok frontoi kafetegirako. Baizik eta,
kultur eta ondare babesa duen eraikin guztietarako. Bai, udal ondare katalogoan daudenak, baita ere, udalaz gaindiko administrazioetan, euskal kultur ondarearen legeak babeskatuako hoietan. Eta hor dago, zerrenda bat, ez dut ulertu oso ondo klase askotako pelajeak, ozta hitzer esan dezun, dia eraikinak, iturriak, baserriak, eta izango dute orain arte alde zaharreko babestutako eraikinak izan duten trataera berdina. Beraz, orain arte bazan egoera bat diskriminatorioa zana, eta hemendik aurrera, babes berdina duten eraikinak izango dute trataera berdina. Orduan bozketara pasako gineke. Gu kontra goenik hori babestearena. Eskatzen duguna da, honek denbora behar du da. Eta ezin dela astebetean, papera jarri mai gainean eta astebetean erabaki hartu behar du. Honek behar du beste azterketa bat. Beste gauzatzen beste patxada bat hartzen da, eta honekin ez dago patxadarik. Hori da guk esaten duguna, eta horrek eskatzen dugu. Ez dugu akosizio egiten. Konstatazio bat, joan dan asteetan gauz sortzia, goizeko 11etan, ogasun batzordean eman zitzaigun papera hau, handik 20 minutura erabaki bat astu bar izan genuen, abstenitu ginen, gure kezkak azaldu genituen orduan, eta astebete geroago hementxe osoko batzordean, osoko bilkuran dago. Ez zaitu ditzen, hemen 57 elementu desberdin eragiten dien erabaki bat, egon liteke, eta onardezak egon litekela nolabait kontrasan bat partezarrean aplikatzen diren irizpidekin. Baina olako irizpide potoloa, 57 elementu desberdin eragiten dien irizpide potolo bat aldatzea astebetean, duten zaigu presa, supersonikoa jartzea, olako supersonia behar ez duen kontu bati. Hori da bestik esaten dugu, ez dugu inor ezertaz akusatu. Ez, bueno, zuei presa supersonikoa iruditzen zaizuen bezala, guri iruditzen zaigu erabateko koherentzia duen proposamen bat, eta berriz errepikatuko dut, lehenago nolabaite diskriminazio bat base ona edo trataera ezberdineko kontua eta orain zabaltzen dana herri guztira. Beraz, nik barkatuko jazue. Baina zerrenda honetan dago eraikin bat, momentu honetan lehiaketa publiko bat dena ustiatzeko. Ustiapen pribatu bat, nun bertan parte hartuko duten, edo hartu dezaketen ustiatzaileak, zenbaki batzuk ateratzen nahi dira. Rentabilidade ekonomikoa ateratzeko. Rentabilidade ekonomiko hori ateratzeko zenbaki horietan, erabaki honek zuzenean eragiten du. Azken finen, gehiago gutxigo, Ainoak kontu hartzailetik esango liguke, baina más menos izango litzake 60.000 bat euro, uste dola buruz egiten dut, izioan 160ko rebaja bat, 1.000 eta pikuko proiektu bat, 160.000 euro lizitatzaile pribatu horri aurreztea eta udalak ondorioz ez jasotzea. Tolosar guztiok, zeina dirua erabiliezak egun gero, bestelako gauz behar eta Tolosarrei laguntzeko. Bat, etzait, egoki iruditzen, martxan dagoen lizitazio bati eragiten dion neurrian olako erabaki bat, orain hartzea. Lizitazioa otxaiak martxoaren 15-ean amaitzen darean. Eta nahi barkatuko jazue. Baina nik udal gobernuko pertsona bat ditu ninduen esan ez hau kafe frontuian gatikan ematen zala, eta sentitzen dut, baina esan barra daukat. Orduan, agian, Iñakik ez du esan, nik esaten dut nahi ditu ninduen pertsona batek. Orduan, olako eskaera bat, pertsona batek, enpresa batek egitea zilegi da. Ez zaitena zilegi iruditzen da momentu honetan lizitazioa martxan dagoela hona ekartzea. Iruditzen zaitelako erabaki bat olakoa, patxada, soseguz hartu bardala eta ez, oraindik ez dakigunean aurkeztuko dian, ez dian aurkeztuko, zenbat aurkeztuko dian edo ez, haietako batek mai gainean jarri duen eskaera bat izateagatik. Orduan, erabaki hau hartzen baldin bada, ez nintzela sartuko egokia dan edo ezan egokia, lehiaketa hau ebatzi bitartean ez hartu behar. Usteet gardentasunaren izenean. Eta guk horregatikan planteatzen genuen mai gainen ustea. Ez da beste ezer, baina iruditzen zaigu gardentasunaren izenean hau ez dela oain hartu behar da erabaki bat.
Bai, bueno, berriz errepikatu dut, zeleno esan dut, persona batek deitu zizun, eta bueno, oso ondo, ez dakit, konversazio pribatuak plenoan esan behar dituzuen orain, ondo dago, ez daukagu bat ere eragozpenik. Erraz bideak ematen direla, horrela, zentzu honetako eskabideak egon direlako. Eta alare, ez dala neurri bat adok frontoi kafetik egirako, baizik eta babestuta dauden ondare guztietarako. Lehen bazeola trataera ezberdin bat, eta hemendik aurrera ez dela izango. Hortik aurrera eta lizitazioaren inguruan egin dezun puntualizazio hortan, egia da, martxoaren erdialdean amaitzen dela lizitazioa, frontoiko lizitazioan aurkezten diren esleipendunak itioaren 5% aurkeztu beharko dute bere bideragarritasun plana. Ze martxo 15 baino lehenago ez da erabaki hau zehatuko. Beraz, erabaki honek izango duen gerorako eragina jakinaraziko da, publikoa izango da, egon litezkeen lizitatzaile guztiak jakingo dute, inolako diskriminazio egoerarik sortu gabe. Baina, beraien aurrekontu edo viabilidade plana 5%ekin aurkeztuko dute, 5%rekin, hau da, esan ezagun 60.000 euro horiek gehiago jarriz viable izango da, ondorioz, guk onartzen egana da 60.000 euro, edo 70 X, dana dalakoa, baina, más menos hortan, gero kondonatzea. Hau da, beraiek, lizitoa dan, onura pribatu hoi aurkeztuko duten viabilidade plan hortan, aurrikusiko dituzte 60.000 euro ordaintza udalari. Eta gero buelten jasoko dituzte, ordenantza honen aldaketa behinbetikoa dan neurrian, eskatuko dutelako egokitze bat. Bai, porque... Prozedura ez da horrela izango, hau da, momentu honetan behin-behiniko moduan onartuko da, printzipioz, gero argitaratuko da, egongo da denbora batean, eta gero behin-betiko moduan. Baina, kasu zehatz batean aplikatzeko berriro osoko bilkurak onartu behar du justu kasu horretarako. Baina, hau da bakarrik aterki bat udal, edo babesa behar duten, baina gero egingo da berriro, edo zehaztuko da justu kasu honetan, eta bakoitzak aukera izango du esateko nahi duena, baina momentu horretan. Ez dakit, hau eskatzeko lizentziarekin batera eskatu behar dute. Baina esan nahi zut, bakoitzak hartuko du bere erabakia daukan iritziaren arabera eta bere arrazoiak emanez, orain bezala, ahaztu gabe, konzesio administratibo bat dala, ez dala zea pribatu bat, eta beste hainbat adierazle, eta tokatzen danean ezatuko dugu, orain hartzen den erabakia da, babesa duten hoiei, trataera berdina ematea Tolosako udalerri guztian. Zer saldu? Juridiko bat, hau da, bidea irikitzea? Bidea irikitzea, urrengo pauso eman alizateko. Baina beste prozedura guztiak bezala. Baina ez esan orokorra dala, baizik eta oso zehaztuta dago gauza bati. Hau orokorra da. Bai, orokorra da, baina ekartzen duzue oso gauza zehaz bati erantzun nahi diozuelako, batek egindulako eskaera bat, guri ez eguritzen... Baina jazta, oain bozkatera pasako gea, eta bakoitzak bozka dezala iruditzen zaiona. Orduan, lehenengo proposamena bozkatuko da aurrena, aldeko botoak? Bizesana, bai. Bale, hau batez. Eta bigarrena, dala ondarena, zerrendarena, aldeko botoak? Kontrakoak, bigarrenare jengoz eta lehenengo hau batez onartzen da. Seigarren puntua pasako gea? Ez, bosgarrenea barkatu. 2018/18 kreditu gehigarrien modalitatean egindako kreditu aldaketaren espedientari buruzko 2334 alkatetzaren dekretuaren jakinarazpena. Kasu honetan da, 2018an egin izan genuen azkeniko kreditu aldaketa.
da gehigarri modalitatekoa, kasu honetan da alkatearen eskumenekoa, bere 105 erabiliz, eta ez dugu eskatu behar, bakarrik jakinarazita zaio plenoari. Kasu honetan, inbertsioa izan zen 19.889,23 eurokoa, eta ogasun batzordean zehaztu izan genituen gastuak zentzuzian, zian 4 bat gastu, eta saltzegia pixkat informazioan, edo banatu izan ditugun informazioaren barruan. Listo. Bale, 6. puntua. Alkatetzaren dekretu hauen berri ematea. 2018ko abenduaren 31koak, 2349 zenbakitik 2394 bitarten, eta 2019ko urtarrilean batetik 31 bitartean, batetik 172. Ez dakit, zoze komentatzeko daukazuen. Ez? Bueno, baurrea orduan. 7. puntua. Bizitzak erdigunera, 2019ko martxoaren 8ko greba feministaren aldeko mozioa. Bueno, eta adierazpenak horrela esaten du. Iaz, lehenengo aldiz, Euskal Herriko mugimendu feministak emakumeen lan etenaldi partziala deitu zuen martxoaren 8irako. Indarkeria matxistak eta desberdintasun molde ugarik eragiten dituzten desorikei aurre egiteko. Emakumeok planto, nosotras paramos lelopean, emakumeak zapaltzen dituen sistema kapitalista, patriarkala eta arrazista salatu zen. Euskal Herriko emakume askok bat egin zuten greba dei horrekin eta mugarritzat jo zen borroka eta alderrikapen feministek bisibilizazio handiago lortu ondoren Euskal Herrian. Aurten, Euskal Herriko mugimendu feministak eragile sindikal, politiko eta sozialekin batera 24 orduko greba deia egin du. Greba 5 ardatzetan antolatzen da, zaintza, enplegua, pensionistak, ikasleak eta konsumoa. Greba feminista guztion bizitzan eragiten duten esparruetan kokatzen da, soldatapeko zein doako lanetan, konsumo ereduan, sexualitatean, arrazakerian eta abar. Horregatik, grebaren bitartez, ardura kolektibotik abiatuta bizitza sostengatzeko itun sozial berri bat eskatzen dio euskal jendarteari, berdintasun erreala eta eraginkorra bermatuko duten politika publikoak burutuz. Iaz bezala urten ere, zaintza erdigunean kokatzen da. Zaintzaren berrantolaketa soziala politika publikoen zeharkako ardatza izan behar dela aldarrikatuz. Aurrekari horiek aintzat hartuta, Tolosako udalak erabaki hauek hartzen ditu. Udala, mugimendu feministak deitutako grebara atxikitzea eta erakundea osatzen dugun emakumezko hautetsi eta langilei greba egin ahal izateko erraztasunak ematea. Baliabide material eta instituzional guztia jartzea, Tolosan antolatzen diren elkarretaratze eta jardueren berri emateko. Udaletxeko balkoian bandera feminista jartzea emakumeen grebaren aldeko ikur gisa. Bere eskumenen alorrean laguntzea baliabideak eta zerbitzu publikoak garatu eta finkatu daitezen eta zaintzean arloan erantzunkidetasun sozialerako komunitateko estrategien artikulazioa sustatu dadin. Jarraitzea sensibilizazio eta trebakuntza programa garatzen, zaintzan eta etxeko lanetan gizonen erantzunkidetasuna sustatzeko eta erabakitzeko guneak emakumeekin partekatzeko. Jarraitzea udal politikan programa eta proiektuetan genero ikuspegia zeharkakotasunez txertatzeko estrategia garatzen. Tolosako jabetza eskolaren bitartez balioen transmisioan azpimarratzea, kultura aldaketak sustatzeko berdintasunezko gizartea lortzeko eta emakumeen banakako eta taldeko jabetzea. Zeharkakotasunez sartzea sorguru, kultura eta erlijio desberdinetako emakume migratzaileen multzoak duen kalteberatasunaren irizpidea eta begirada, non eta udalaren genero berdintasunaren politika eta sensibilizazio eta formazio programa guztietan. Azkenik, herritarrei dei egiten die, modu aktiboan parte har dezaten martxoaren 8an emakumeen nazioarteko eguna dela eta antolatu eta deituko diren ekitalde eta ekintzetan. Bueno, arratsaldeon guztioi, adostatuko puntuekin erabat ados gaude Alderdi Sozialistatik eta soilik animatu emakume guztiei egingo diren ekintzetan eta nola ez greban parte hartzea ez, gizartearen kontzientziazioa eta berdintasunezko gizartearen helburua lortzeko pauso bat eman dezagun denon artean. Mila esker. Bai, Gabon, hemen irakurri den bezala aurtengoan ere martxoak 8aren aldarrikapen eguna iristear dago eta iazko uholdearen ostean aurtengoan ere berau errepikatzea espero dugu.
askotan esan izan dudet, osoko bilkuratan eta baita ere bestelako foroetan zoritxarrezko egunak izaten diarra horrela aldarrikatu beharrekoak, horrek adierazi nahi duelako ez dagoela benetako berdintasun bat eta borroka bat badagoela egiteko. Aurtengoan gehituko dut, azken hilabetetan entzun izaten dian diskurtsoak, beldurgarriak ere badirela, garai hauetan gaindituta beharko lituzketen diskurso batzuk berriro ere entzuten ari garelako gure ustez errezegi, ez? Alegia, garai batean agian esatera ausartzen ez ziren, hainbat kontzeptu ere berriro ere entzuten ari gara, hainbat eragile politiko eta bestelakoen aldetik. Beraz, adierazi nahi dudana da, hemen behintzat indarra adierazi behar degula, benetan demokrazian sinisten degunak berdintasunean sinisten degula, ez dagoela demokraziarik berdintasunik ez baldin badagoe bi generen artean, ezinbestean, eta guk horrelako gizarte bat irudikatu nahi degula. Eta bakarrik adierazi, baita ere, hemen aipatu diran guztiez aparte, iritsiko diala beste hainbat lekutatik, baina Tolosaldeko Asanblada Feministak eta Asanblada Feministak hainbat ekitaldi antolatu dituztela, 24 ordu dianez gauerdiko 12-tatik o 00 ordutatik urrengo 12ak arte hainbat ekitaldi egongo diala, ez bakarrik Tolosan, baita ere Tolosaldeko hainbat herrietan, eta parte hartzera animatu nahiko nituzke emakume guztiak eta solidaridadearen erakusle izateak gizonezkoa. Eskerrik asko. Ohikoa denez, Tolosako udalak martxoaren 8-aren ingurumarian osatu du bere egitaragua. Egitaragua, jakina da, batzordean zehatu da, web orrian dago, bihartik aurrera uste sareetan egongo dela. Uste dut egitarago oso interesgarria dela, eta uste dut ez dut egitarago guztia irakurriko, baina bereziki nire ustez aipatuko nuke zerbait aukeratzekotan, martxoaren 16-an larun batean atxaldeko 7 Aranburun, bakean dagoena bakean utzi banakako bakarrizketak Mirari Martiarena eta Idoia Torregarairen eskutik. Martxoaren 8ko adierazpen instituzionala onartzen dugun honetan uste du derrigorrezkoa dela, honintzak ere aipatu du, aipatzea iazko grebaren arrakasta eta munduko mugimendu feministaren olatua. Foru Aldundiaren eskutik Tolosan izan dugu Feminismoa 4.0 kongresua, bertan 512 personak parte hartu dute. Bertan aipatu nuen gaur egungo politika publikoen agendan, berdintasun politikak derrigorrezkoak direla, hori gaur egunean inork ez duela zalantzan jartzen, eta gizartearen garapena ez dela ulertzen parekidetasunaren eskutik gertatzen ez bada. Dagoeneko konturatu gerela herriko antolaketa eta zerbitzuetan genero ikuspuntuak zeharkakotasunez landu behar direla, eta politika publikoak ahalegin berezia egin behar dutela emakumeok eskubide osoa dugun herritarrak izaki, gure egoera eta beharrak kontutan hartzeko, eta horrek baduela gainera bere eragina emakumeon eguneroko errealitatean. Kongresua bera uste dut oso importantea izan zela, ikasteko aukera eman zuelako eta baita ere ikusteko oraindikan asko dugula ikasteko. Kongreso horretan zentralitatea hartu zuten gai diferenteak, zaintzak, ekonomiak, indarkeriak, hainbat ideia plazaratu ziranik bi apuntatu ditun, ez nun aukera ponente guztiak entzuteko, baina badakit ponentziak bialtzekotan direla, baina nik bi apuntatuko nituzke, apuntatu ditu gaur honera ekartzeko, bata da politika ekonomikoak ez direla neutralak eta genero isureak dituztela, eta bestea izua erabiltzen dela erraminta bezala emakumeon espazio publikoak mugatzeko. Feminismoak izandako ibilbidea handia eta importantea izan dela evidentziatu zuen baita ere kongresuak, pizgarria dela oraindikan ere, bizitzen ari garen gizarte aktibazio honen une honetara iristeko, olatu hartzea importantea dela, berdintasun erreala gauzatuko duten aldaketak eragiteko, eta horretan importantea dela baita ere politika publikoak bidelagun izatea. Bozketara pasako ginean. Aldeko botuak. Hau batez. 8. puntua. Mozioa, Sahara Republika Arabiar Demokratikoa aldarrikatu zeneko 43. urteurrena. Ekorikoz. Hau, markatu.
Tolosaldea Sahararekin elkarteak aurkezturiko mozio izango litzake, eta hala dio. Sahara Errepublika Arabiar Demokratikoa aldarrikatu zeneko 43. urte urrenean Tolosaldea Sahararekin elkarteak Tolosaldeko udalbatzei ondoko mozioa aurkezten die urrengo goiko plenoan eztabaidatu, bozkatu eta onartu dezaten. Udalbatza honek ondoko adierazi eta eskatzen du. Bat, Mendebaldeko Saharako lurralde okupatuetan etengabe gertatzen diren manifestazio eskubideen zanpaketa, atxiloketak, torturak eta tratu txarrak, bortxaketak, desagerketak, deportazioak eta orokorrean giza eskubideen aurkako erasoen salaketa irmo eta erabateko gaitzespena adierazten du. Bi, Mendebaldeko Saharako erreferendumaren nazio batuen erakundearen misioa, MINURSO, giza eskubideen arloko eskuduntzak izan dezan eskatzen du. Nazio batuen erakundeek munduan zehar eraturik dauzkan misioen artean giza eskubideen arloa baztertzen duen misio bakarra izateari utzi diezaion. Hiru, Sahara-arrei eta pertsona orori dagokigun mugimendu askatasuna errespetatu eta Mendebaldeko Saharako biztanleak zatitzen duen 2600 kilometro luze den lotxaren arresia ereiztea eskatzen du. Lau, Mendebaldeko Saharako baliabide naturalen legezkanpoko ustiatzeari uko egitea eta zehazki Sahara arrantza, bankuetan arrantza egiteko Europar Batasuneko eta Marokoko estatuaren arteko ituna etetea eskatzen du. Bost, Europar Batasuneko gainontzeko estatuekin batera Sahara Errepublika Arabiar Demokratikoaren autodeterminaziorako eta independentziarako eskubidea aitortzea eta nazioarteko zuzenbidean jasotako jurisprudentzian oinarrituz Mendebaldeko Saharako kolonizazio prozesua amaitzea eskatzen du. 6. Espainiar estatuko diputatuen kongresuak ebatzitakoa behingoz betetzea eta gerran aurkitzen diren estatuei, Marokoko kasua, armak saltzeari debekatzen duen ebazpena betetzea. Hau da, bere legedia betetzea eskatzen du. Eta azkenik 7. Sahara Errepublika Arabiar Demokratikoa aldarrikatu zeneko 43. urtemugarekin bat etorriz 2019ko otsailaren 27an Mendebaldeko Saharako bandera zuen udaletxean zintzilikatzea adostea. Aditasunez, Tolosaldea Sahararekin elkartea. Estarriakin hau da. Uste urtero behin eta berriro errepikatzen den egoera dela, eta urtero udaletxe honek eta udalbatza honek berresten duen eta babesa ematen dion mozioa dela Sahara herriari, ez hemen bakarrik. Urtero Tolosako herriak eta Tolosaldeak aur Sahara ezberdinak jasotzen ditu udaran oporrak bakean egitasmoaren bidez, eta urtero berresten gea, ez izan dadila azkeneko urtea aur hauek ona etortzen diala mediku eta halako lehen mailako beharrak dituztelako, ez? Eta izan dadila mendikan albezain pronto etorri daitezela etortzeko eskubidea dutelako eta ez oinarrizko gabezia dituztelako nun eta beraien errefuxiatu kanpalekuetan, ez? Orduan, gure aldetik mintzat, urtero errepikatzen dugu, urtero gure babesa eskaintzen dugu, baina urtero 43 urte pasadia, uste dugu asko diala, urte gehiagi diala, eta nik bai aipatu nahiko nuke, edo bai aipatu nahiko genuke, iruditzen zaigula importantea dela, hainbeste urte pasatzen dian haidian hontan, Tolosarrei, Tolosaldeko eskolei ere eskaera bat egitea, ez? Eta egoera aldadin lehenik eta behin importantea da belaunaldi gazteena jakitun izatea zer gertatu zen, zer gertatu zen, zer suposatu zuen Martxa Berdeak, zer suposatu zuen Maroko, Espainiaren deskolonizazio prozesu horretan nola abandonatu utzi zuen herri bat dan gaur egun Sahara herrialdea, eta uste dugu bai pertsonek eta Tolosarro dugula erantzunkizun bat etxean, belaunaldi gaztenei, gure seme-alabei, esplikatzen zer gertatu zen, zer gertatu zen atzo, 43 urte batzuntzako asko ditu arren gizateriaren historiaren zelako ezer, eta zergatikan ume hauek oraindikan etortzen dira nona, zergatikan 27an bandera hau egongo dan hemendikan zintzilika, ez da dian aztu, azten dan neurrian injustizia hau erreproduzituko da eta indartuko da, orduan, betikoa esan ezarren, uste dut, eta hemendikan eskaera ez daula soberan, bai eskolei eta bai familiei dei egitea eta eskatzea etxean intzein dezaten herri honen historia eta herri honen eskubideak galdu ez daitezen belaunaldi gaztanen artean,
Eta nola ez, gure elkartasuna horren beste sufritzen ari den herri honi desertuan galduak hor errefuxiatu kanpalekuetan dauden belaunaldi guzti hauei zeinak itsasoari begira zegoen herri bat izan eta desertuan galduak dauden itsasoa zer den jakin gabe, ezta? Hona etortzen dian gazteoiek hemen ezagutzen dute zer den itsasoa, orduan begiak itxi tarteka eta imaginatu ze izango da, ez? Arrantzale herri bat non eta desertuan desterratua egotea, ez? Orduan, gure elkartasuna eta deioi, ez? Etxeetan eta ikastetxeetan esplikatu ezatela herri hau zer da eta horren bidez jaso izan ezala etorkizun hobeago bat. Bai, guk ere bobestu egingo dugu adierazpena, Tolosaldea Sahararekin eskutik etorritakoa, bide batez baita ere aprobetxatu nahi dut Tolosaldea Sahararekin eskualde osoan egiten duen lana goraipatzeko, ze nik uste dut bai guri zuk aipatzen zen duen historia eta memoria hori elkarte honen bitartez iristen zaigula herrira, bere jarduna egiteko beharrezkoa dute laguntza instituzionala, udalen laguntza, baina baita ere, eta karabana, uste dut hile honen hasieran atera zala, prentsaurrekoan ez nun izaterik ezin izan nun egon, baina irakurri nun prentsaurrekoa bera, aipatzen zuten herritar askok eta askon laguntza ere jasotzen dutela, ez? Beraz, bueno, guk ere aldeko bozkai emango diogu. Bale, aldeko botua? Hau bat ezun hartzen da. 9. puntua. Mozioa. Tolosaldeko euskalgintzan gobernantza eredu berria. Tolosaldeko euskararen maila. Tolosaldeko herritar gehienak euskalduna dira. Eskualdeko biztanleen 75% euskal hiztuna da. Beste 10% ulertu behintzat egiten du. Eta belaunaldi gazteenak unibertsalizazioaren mugan daude. Euskal Herriko zonalde euskaldunen artean jartzen gaitu horrek, eta hau, gure ustez, harrotasunez ezetzik, erantzunkizunez hartu behar da. Globalizazio garaiotan, hiztun komunitate txikiok ahalegin berezia egitea behartuta gaude eutsi ez ezik gure hizkuntzen etorkizuna bermatzeko. Geure egoeran, posible da Tolosaldean euskara harremanetarako, gozamenerako eta lanerako hizkuntza nagusi izatea. Erabateko unibertsalizazioa lortzeko urratsak ematea eta horrela, hizkuntzan indarberritze eta normalizazioan erreferente izatea benetako arnasgunea euskararentzat. Baina ausardiaz, koherentziaz eta eraginkortasunez jokatzea eskatzen digu horrek. Azkan hamarkadaetako lorpen izugarriak gutxietsi gabe. Euskalgintzaren ibilbidearen irakurketa kritikoa egitea, lan esparru partekatuak eraikitzea, jomugak adostea eta norabide berean jardunez herritarrei harrotasun eta erantzunkizun hori transmititzea. Hori da dagokiguna. Sokamutur horri, non ari mutur asko txirikordatzen diren, heldu dio 2018an zehar gai horretan sakontzen aritu den Tolosaldeako euskararen maila sustatzeko lan mailak. Hemen elkartu dira euskalgintza instituzionalaren eta sozialaren sensibilitateak eta lan ereduak. Eta euskararen etorkizuna bermatu eta berau eskualdeko hizkuntza nagusia izatea helburu duen gobernantza eredu berritzaile eta erreferentziazkoa eraikitzeko urrats sendoak eman behar direla izan da ondorio nagusia. Euskalgintza instituzionalaren eta sozialaren arteko elkarlana, eskualde ikuspegia, estrategia eta helburu komunak, berdintasuna eta zeharkakotasuna, eta eraginkortasuna eta lidergo partekatua dira jorratu eta sakondu beharreko kontzeptuak. Guztiak xede honen zerbitzura. Tolosaldean euskara hizkuntza nagusia izateko estrategia berritzaile eta inklusiboa. Hitz gutxitan azaldutako gogoeta hori eta bere baitan hartzen dituen ekimenak, pasaden urrian eta abenduan egin ziren 2 batzarretan xeheki aurkeztu zizkion aipatutako lan mailak eskualdean gauzatzen diren hizkuntza politika desberdinen eragileen ordezkaritza zabalari. Eta berretsiak izan ziren. Horregatik guztiagatik ordezkatzen dudan erakundearen izenean adierazten dut, bat, Tolosaldea eskualdeko abaltzizketa aduna albistur alegi alkiza altzoa masabila bona amezketa noeta asteasu baliarrain belauntza berastegi berrobi bidani goiatz elduain gaztelu ernialde ibarra ikastegi eta irura larraule aburu txarama lizartza orendain oreja Tolosa eta Zizurkil udalerrietan horietako batean batzuetan edo guztietan euskararen etorkizuna bermatzeko jarduerak sustatzeko garatzeko edo babesteko etorkizuna dugula legez ezarria edo eta batez ere geure desioz onartua. 2.
Bat egiten dugula eskualde ikuspegiko hizkuntza plangintza diseinatu eta aintzineratzeko euskalgintza instituzionala eta sozialaren bilgunea, hau da, Tolosaldeko euskararen maila eratu eta indartzeko asmoarekin. 3. Bat egiten dugula Tolosaldeako euskararen mailak izango dituen misio eta helburuekin. A. Misioa. Tolosaldean euskara indarberritu eta bere erabilera normalizatzea, berdintasun eta aniztasun balioen oinarrietatik, benetan komunikazio eta kohesio hizkuntza nagusia izan dadin bere lur eremu osoan. B. Helburu estrategikoak. Gobernantza eredu berri bat oinarri eta sostengu duen eragile instituzional, sozial eta kulturalen elkargune eta erabakigunea antolatzea. Eskualde mailako hizkuntza politika definitzea. Normalizazio erreala lortzeko baliabideak adostu eta abian jartzea. Gizarte esparru guztietako eragileekin elkarlana bermatzea, euskara beren eguneroko jardunean hizkuntza nagusia komuna izan dadin. Helburu estrategikoak. Bizikidetza eremu zabalean, generoa, aniztasuna, integrazioa, inklusio bidea egiteko diskursoa eta metodoa landu eta garatzea. Garapen sozioekonomikoarekin uztartzea. Bizitza soziokulturala euskaraz izan dadin ahalbidetzea. 4. Ordezkatzen dudan erakundea gertu dagoela Tolosaldeako euskararen mailaren egikaritze prozesuan parte hartzeko eta lankidetza eredua honetan sakontzeko gure presentzia beharrezkoa den foro edo lan mailetan parte hartuz, gure esperientzia edota hizkuntzaren normalizaziora bideratutako baliabide teknikoak egitasmoaren zerbitzura jarriz, edota hala badagokigu proiektu hau eta bere baitan adostutako ekimen zehatzak ekonomikoki sustengatuz. 5. Edo nola ere, hartutako konpromiso hauek ez dutela murrizkatearik edo kalterik eragin behar ordezkatzen dudan erakundearen autonomian eta egitekoan. Eta konpromiso hau indartuko dela egitasmo bateratuak gauzatzen diren heinean, baliabidek optimizatzen diren heinean eta jarduera eraginkorragoa eta errentagarriagoa den heinean. Eta hau egiteko legezko gaitasuna, eta gero izenpea eta zigilua. Cristian. Iñaki. Bueno, importantea da oso, Tolosaldeko euskara maila bai kualitatiboki eta kuantitatiboki. Kuantitatiboki, ekimen bateratu batean, Tolosaldeko 26 herrik euskaren normalizazioan aurrea egiteko beste urraz bat egin nahi dutelako. Egia esan, azken 40 urtetan asko ginda, asko adoratu dugu, bai herritarrak erakutsi duten implikazioagatik, bai gizarte eragileak erakutsi duten implikazioagatik, eta baita erakunde publikoen aldetik egon diren politika egokiaengatik, izan bat, izan beste gobernuan egon dena. Eta nik uste horren ari bide da osoko bilkura. Nire lehen osoko bilkuraren bazen jendea euskeraz egiteko gaietzena. Gaur danak gara euskeraz egitzeko gai. Gain dela 12 urte hola zan egoera. Beraz, ez da oso arrutira jun behar. Eta hor guztien bolondadea onda eta horretan aurrera egin behar da. Bestetik, importantea da kualitatiboki. Beste maila batean sartzen gara euskara normalizazioan. Ezin da momentu honetan ezin da planteatu euskara normalizazioa aurrera egin behar dugu herri mailan bakarrik egin liteken gauza dela. Gizartea asko aldatu da, harremanak gizarte artean askoz ez likideagoa dira, askoz ez harreman sare zabalago gertatzen dira, eta ezin da politikak irakinkorrak izan behar dute, sare horiek kontutan izan behar dute. Eta Tolosaldea sare natural bada, sare natural horretan Tolosak gaina hiriburu izaera oso nabarmena du, igual nabarmenena Ego Euskal Herrian behintzat, eta hori aprobetxatu behar da. Sare horiek aprobetxatu behar da, eta hizkuntza politika sare horien baitan ere planifikatu eta horrela eraman behar da. Sinergia bilatu behar dira. Herri txikien daukaten indarguneak, Tolosak izan ditzaken auleziak biratu ditzake eta alderantziz, Tolosak dituen indarguneak, herri txikitan egon litezkeen auleziak bideratzen lagun ditzake, esaterako euskara zerbitzu gabeziak eta holako beste kontu batzuk, ez? Hori importantea da, eta importantea gobernatza eredu berri bat planteatzen delako. Planteatzen delako, elkarren araitzea, planteatzen dilako helburu estrategiko batzuen baitan eta balio batzuen baitan. Eta nik uste balio horiek, aristasuna, bizikidetza, integrazioa, eta hori importante direla, izango direla euskara normalizazioan aurrera egin nahi badugu. Bueno, gure agertzen diogu ekimen honi,
Badakigu ez dela erresa izango, gauza berri guztiek abian jartzea ez da erresa. Are gehiago Tolosaldea beste momentu honetan beste eskualde mailako ekimen batzuk ere abian jartzen ari diren momentu berean, eta gauza asko aldi berean momentuan abian jartzea, komplikazioa solitzake. Baina, importantea da, lehen esan du bezala, kualitatiboki, kuantitatiboki, eta euskararen normalizazioa Tolosaldean aurrera pauso nabarmenak eta inporteak egin nahi baditugu, garbi dago sinergiak, elkarlana, eta honelako ekimenak behar beharrezkoa direla. Bueno, bai, begira esan, erabat bat nator Iñakik zuk esandako guztiarekin, bakarrik argitu ekimen hau 2017ko martxoan hasi zela Galtzaundi Euskara taldearekin. Galtzaundi Euskara taldeak hausnarketa bat egin zuen, eta lanketa potolo baten ondoren, 3 hildo zituen proiektu bat aurkeztu zuen. Bata da Galtzaundi Euskara taldea eskualdekoa bilakatzea, bigarrena zen gizarte aktibazioa eta sektoren implikazioa, eta hirugarrena Tolosaldeako euskara mailara sustatzea. Urte hartan bertan, ekainetik abendura, soziolinguistika klusterrak burutzen ari zen hizkuntza aktibaziorako ikerketan parte hartu zuen Galtzaundik. 2018ko apirilean izan genuen Tolosaldeako euskara mailaren lehenengo bilera, maila bultzatzeko konpromiso horrekin, nun Tolosak lehenengo egunetik parte hartu duen. 2018ko apiriletik urriara, etorkizuna eraikizeko estrategia horretan sartzen da, Bainakik aipartzen zuen gobernantza berri horren eremuan, eta 2019 garren urtea izango da guzti hori egituratzeko urtea. Mailan argitze aldera baita ere, zeintzuk parte hartzen dugun, daude eskualdeko euskara teknikariak, hezkuntzakoak baita ere, euskara elkarteak, udalak, komunikabideak, UEMA, Eusko Jaurlaritza, Gipuzkoako Foru Aldundia, eta baita ere eragile sozioekonomikoak. Bozketara pasako gara. Aldeko botuak, hau batez. Bale, eta azkenik 10. puntua, eskaerak eta galderak. Bai, kaixo. Atxaldeon, pixatonarekin lotuta, euskaran kontua. Korrikaren antolakuntzak eskaeran bat inomendu, korrika Tolosatik pasatzen danen, apirila nola, eta horren ingurun, omen daude arazon batzuk, o ez uste arazo daudenik, baina gauza zehatza balima da itzingo dugu igor plenoa baitzen danean inporta ezpozaizu bai. Porque eskaera bakoitzak bana-banaka azte balimagea plenoa, ez genuke inoiz bukatuko. Nahi desuna, bai. Besteik? Bale. Besteik? Iñaki. Gaur azpasa zuen azkeneko gobernu batzordean akta batian badago puntu bat, Tolosako udala txikitzea gaslatura Gipuzkoako autokontratazio zentralaren bitartez horniketzeko kontratuari. Berriro esango du. Tolosako udalak txikitzea gaslaturala Gipuzkoako kontratazio zentralaren bitartez hornitzeko kontratuari. Gobernu batzordeak behizko eman dio, hemen badago esplikazioa, baina esplikazioa luze eta komplikatu xamarra da, eta estimatuko genuke hau batzorderen batean, eta ze batzordetan zazmean dagokion pixka bat lasaiago eta gehiagorekin esplikatzea, ze bada kezka batzuk, kontrasan batzuk ere sortu dizkiguan. Informazio bestirik ez da. Bale, konforme. Besterik? Ez? Bai, mikrofonoa, bai. Arratsaldeon, bueno, yo no voy a hablar del frontón, pero sí os voy a hablar del tema que tenemos pendiente. El otro día, no sé si leísteis como Villanueva, el amigo Villanueva se presenta al ayuntamiento por el PSOE. Y entre las cosas que decía, un ayuntamiento euskaldun, progresista, feminista, tal, no le vi que dijera cumplir y hacer cumplir la ley y las normas. Seguramente Cristian le ha dicho, en el ayuntamiento de Tolosa, eso de cumplir la ley y las normas, eso es para otro tema. Porque el ejemplo está que vamos con la clínica, años y años y años, le disteis un año que cumplía en noviembre del 2016, es cuando yo te dije a ti que no se estaba haciendo nada, tú me dijiste, ¿está haciendo algo? Pues no, porque en enero, el 30 de enero, es la clínica la que se dirige al ayuntamiento, diciendo, oye, hemos podido hacer esto porque tenemos un proyecto y tal. O sea, no es el ayuntamiento.
Cuando yo dije que no estaba saliendo nada, estaba diciendo la verdad. Entonces, estos dicen, no, vamos a hacer más obras y entonces haremos parte en 2019, el 2020 y el 2021. O sea, eso antiguamente, cuando yo era niño, en aquel correo, se decía que era como el pito de un sereno. Tocar el pito de un sereno, o sea, cachondeo. Y eso a mí, aunque no se ha votado a vosotros, pues me jode que al ayuntamiento se le tome como el pito de un sereno, que no tengan un respeto, que se haga lo que les sale los cojones a la clínica. Digáis vosotros lo que digáis, decreto de la alcaldía, tras decreto de la alcaldía, el último estaba firmado por Tío Lachi, por la secretaria, por Begoña, pero es igual. Tenían 6 meses que termina del 2 de mayo. No le tuvisteis en consideración eso que decían de llegar hasta el 2022, después de 40 años o 50 sin atenerse a la ley, y entonces vosotros no lo aceptasteis, me hace bien porque es un cachondeo, y entonces le disteis 6 meses de plazo para cumplir. 6 meses que decían el 11 de noviembre. Creo que han pasado casi 4 meses y estamos igual. No han hecho nada, no hay ningún informe del ayuntamiento que diga que han hecho lo que tenían que hacer y seguimos igual. Pero en eso también le incluís un expediente que dice por si en algún aspecto estas dilaciones que tienen infringen la ley sobre el tema de seguridad y de ecológica. Pero si los que estáis incumpliendo la ley sois vosotros, ¿cómo le vais a sancionar a la clínica por incumplir una ley que los primeros en incumplirla sois vosotros, dejando que esta clínica funcione sin licencia de actividad? Porque todas las veces que le decís, 25 asuntos le pedíais en la última cosa. Muchos temas de ellos se refieren a la evacuación. Es decir, que si un día esta clínica se hubiera pegado fuego, hubiera muerto gente que no tiene las condiciones de evacuación que tiene que tener. No sé qué habrán hecho ahora o si no habrán hecho. Y a mí lo que me extraña es que todos vosotros y yo y la gente toda que conocemos no os importe nada que un día os obliguen a llevar a vuestro hijo o a vuestro abuelo y os da igual que salga eso, ¿no? Eso es lo que verdaderamente no entiendo. Pero bueno, tampoco vamos a entender como el otro día la traumatóloga aquella te dijo a Tío Lach que el señor este de la clínica era un demonio. Yo como no creo ni en Dios ni en demonios, pues no entiendo, pero igual hay alguna cosa demoníaca aquí sombreando. Pero lo que sí es cierto es que tenéis esa clínica que no ha cumplido el plazo de 6 meses. Ha pasado 4 meses de 6, que ya es pasar tiempo, y todavía no habéis hecho un informe y no sabéis si le vais a incoar en el expediente, si le vais a sancionar o no. Yo lo que pienso de verdad, y si alguien quiere apostar algo conmigo, es que cuando terminéis el expediente de esa clínica que lleva 40 años incumpliendo la ley y vosotros también la incumplís con ellos, pues claro, le vais a imponer una sanción y a vosotros también el ayuntamiento se puede imponer sanciones a sí mismo, porque claro, llegáis incumpliendo, permitiéndoles a ellos, estáis incumpliendo esa ley vosotros mismos. Entonces, el tema está aquí, si después de ese expediente, ya que no sé si podéis sancionarle, cuando no os sancionéis a vosotros, es saber si le vais a felicitar, porque después de 40 años, pues se hagan eso. Y entonces, luego, y lo terrible de este tema, una crítica tiene su peligro, es que sabes que nos obligan a todos a ir allí, a todos los de Osakidecha, todo este ayuntamiento, nos obligáis a ir allí. Porque nadie, ni unos ni otros, habéis dicho ni Pamplona, ni queréis decirlo. Y eso es extraño, una fuerza como H. Bildu, y ahora que el otro día, que esté tolerando que a mí un día me pase cualquier accidente en esa clínica y no haya dicho ni Pamplona. Lo que sí es cierto yo es que si pasara cualquier cosa, no se tardaría ni 30 segundos en echaros la culpa a unos o vosotros, el ayuntamiento de la clínica fiscalía, el otro tal. Eso es lo que pasa en todos los sitios. Yo pasé 15 días antes de que se cayera el puente de Nápoles. En el puente de Nápoles también allí luego anduvieron, que si el arquitecto, que si el ayuntamiento, que si la comunidad, claro, había muertos, hubo un desastre. Seguramente se planteaban igual que vosotros, ¿cómo vamos a cerrar la autopista? Pues ahora ya está cerrada, se ha caído, no pasa nada, pero hubo muertos. Aquí el tema también es, ¿hay que cerrar la clínica? Pues sí, hay que cerrarla parcialmente, hay que crear. Y una cosa muy buena a los amigos de H. Bildu, el otro día Manuela Carmena decía que muchas veces, aunque se pierdan unos votos, hay que hacer lo que se piensa que se debe hacer.
Y entonces yo lo que te pregunto es ¿hasta cuándo sigue el cachondeo? ¿Hasta cuándo vas a dejar que se rían del ayuntamiento o de la clínica? Porque ha pasado 4 meses y no hay ningún informe. Bueno, yo no me quiero extender. Me gustaría contestarle un poquito. Sí han empezado las obras, sí han mejorado, sí existe un plan de evacuación, sí en un momento determinado hubo un conato de incendio, se hizo el protocolo, se activó un protocolo hace unos años, no pasó nada. No teníamos las puertas de seguridad completas, pero se evacuó a la zona correcta, no hubo mayores problemas. No me quiero meter en ese tema porque también es verdad que a usted ya le he visto por la clínica, no creo que le hayan atendido mal el personal y como no va por ese tema, ni estoy aquí. ¿Pero usted que es técnica, arquitecta o no? Pues los técnicos y arquitectos no. Es el ayuntamiento que tiene un departamento de obras y el arquitecto es el departamento. Vale, perdóname, déjale, vale. A la clínica y hacer un informe. Que ya te hemos oído. Sí. No, le digo que han empezado las obras, que hubo un conato de incendio, eso luego, le digo. El 12 de noviembre y el arquitecto tenía que haber hecho un informe sí. y no lo ha hecho. Que no. Encima no vengamos aquí a defender al infame. No defiendo nada, digo, puntualizo en ese sentido, ¿vale? Yo vengo por otra cuestión y es que como ya estuvimos hace un mes, mi preocupación, yo soy enfermera, vengo como representante del comité de empresa, como estuve antes, soy trabajadora y por lo tanto soy también usuaria de la clínica. Y a mí lo que sí me preocupa es la calidad asistencial. De lo demás, ustedes son los entendidos. Pero la calidad asistencial también es otra de las cosas que nos debe preocupar a todos, a vosotros los políticos y a nosotros, trabajadores y usuarios. Y hace unos días que hubo una presentación, bueno, hace unos días no, exactamente aproximadamente un mes, hubo una presentación de la Fundación, hubo una presentación previa al topic que ya sé que la alcaldesa allí estuvo, pero nosotros lo tuvimos esa presentación unos días antes en la clínica y nuestro director médico nos dijo que nosotros éramos dentro de la OSI como los mejores evaluados en esas evaluaciones que hace la OSI. A mí, o sea, me dejó estupefacta porque estar los mejores evaluados cuando nosotros también tenemos unas cargas de trabajo igual que el resto de la sanidad, y es que no es que crea que la sanidad va mejor en general que nosotros, la sanidad, por desgracia, va en peores condiciones todo, vamos de capa caída. Si el nivel de mejora de una sociedad se tuviera en cuenta por las necesidades que no se tienen de utilizar los servicios usuarios, pues teniendo en cuenta que nosotros cada vez necesitamos más ser más usuarios o tener más relación con los servicios sanitarios, es que no vamos muy bien. Pero esos servicios que van con más carga de trabajo resulta que empeoran en los centros de atención. ¿Y nosotros cómo podemos mejorar como clínica? ¿Cómo podemos ser mejores cuando nuestras cargas de trabajo también existen? Pues claro, hemos estado pensando y claro, igual nos valoran en términos de eficiencia y eficacia, de rapidez de respuesta. Nosotros no tenemos esas listas de espera, ya lo hemos comentado, pero no tenemos la lista de espera porque hay un mayor número de pacientes que tienen que mirar el médico, un mayor número de pacientes que tiene que atender el personal de enfermería y unas cargas de trabajo que se reparten. Si el celador no da abasto, ya lo hará la enfermera, el auxiliar o el médico, ya tirarán de ellos. Existen unos celadores que tienen unas horas excedentes de más en bastantes, cuando normalmente no se deben meter horas extras, hay un tope, sin embargo ellos se exceden. En general, cuando se piden hacer pruebas, se hacen con rapidez. Cuando hay una carga de trabajo en un centro de atención primaria, pues igual resulta que para que te atiendan a ti o te den los resultados, igual tardas 6 días. En la clínica vas, te lo dan enseguida, te dan la respuesta, la primera cita la hacen rápida, pero lo hacen rápida a costa de eso,
de tener que ver el médico un mayor número, de que los médicos que igual no tenemos, hemos contratado, si es verdad que cuando estuvimos hace un mes no teníamos hematólogo, ahora volvemos a tenerlo, pero no da abasto. Si no lo hace él, el trabajo lo hará el de medicina interna. Entonces, ¿cómo va a visualizar nadie que existe una carga de trabajo que no se llega o que hay una precariedad en la atención? De ninguna manera, porque la persona que va, el usuario, si yo voy, me atienden, me dan respuesta a mis necesidades, pues evidentemente estamos contentos y felices. Que no haya lista de espera en una clínica por intervenciones cuando tenemos 5 quirófanos, de los cuales medianamente para grandes eso solo hay 3 y los otros 2 pequeños, y a las mañanas solo hay 2 anestesistas, pues imaginaros, porque los 5 quirófanos se ponen en marcha. Pues yo creo que tenéis que mirar un poco, es decir, tenemos que mirar todos que evidentemente ahí hay una sobrecarga de trabajo que en algún momento la resolverán, pero la resolverán a costa de empeorar en otros lados. ¿Por qué? Pues porque esta clínica sin el concierto no existiría. Es verdad que no invirtió en su momento y que ahora le toca invertir y que tiene un proyecto fantástico y que igual puede crear unas estructuras estupendas, pero que un hospital comarcal no solo son las estructuras, son el personal. Seguimos estando el personal en precario. Cuando estábamos peleándonos por un convenio, ya os dijimos que la resolución de ese convenio no iba a mejorar. O sea, mejoraría mucho nuestra calidad, pero no era todo lo que pedíamos. Pedimos que se nos valore, porque después de estar resolviendo y sacando las castañas del fuego, de muchos fuegos que no son reales, resulta que a nosotros nuestra experiencia no es valorada. Seguimos sin tener valorada la experiencia. Y yo soy enfermera, igual que es la enfermera de Osakidetza del Hospital Universitario. No tendremos trabajo en Osakidetza, porque evidentemente somos una clínica privada. Ya nos lo han dicho por activa, por pasiva. Pero que os recuerdo que seguimos haciendo un trabajo público y recibimos el concierto por eso, O sea, creo que ya es hora de que se modifiquen algunas condiciones de las que no tenemos. Y yo, cuando digo yo, me refiero al comité de empresa, seguimos viendo que las ISOs que se pasan, los protocolos que se pasan son papel mojado, se lo pasa la gente por el forro cuando se necesita ser eficaces. Cuando se necesita sacar, da igual que seas tú, que sea el otro y que sea el de la moto el que lo solvente. No tenemos nada más que un otorrino, pero hay contratados 3. Claro, te dirán, tenemos 3 otorrinos, claro, evidente, pero hay que ver en qué condiciones están. 2 que hacen peonadas, trabajan por la tarde y por las mañanas están en Osakidetza. La otorrino que teníamos se ha ido de vacaciones y lo resuelven llevando al paciente desde la clínica. Si tiene que verlo, lo verá el otorrino, pero lo verá pidiendo una ambulancia y llevándolo a Velate. Y a lo mejor, pues, eso es un recurso, porque la ambulancia también es un coste, es un recurso que, bueno, pues es una sustitución muy buena, depende de que tenga la pasta, pero que os recuerdo que la pasta que se gasta es la pasta pública. Y bueno, pues nada, solo que espero que apoyéis un poco el hecho, aunque no seamos todo lo bueno que debamos ser, perfectos no somos, estamos intentando como profesionales sacar adelante el trabajo, ese trabajo público, y creo que nos merecemos que por lo menos nos lo valoren, y no con palabritas. Nada más. Gracias. Jesús Mari, no me acordaba de tu nombre, me salía el apellido Jesús Mari. Te contesto. La semana pasada se hizo una inspección, o sea, el técnico municipal hizo una inspección de las obras que ya se están realizando, porque efectivamente ya hay algunas obras realizadas, es verdad que no han terminado, pero casi la mayoría de las obras planteadas
pues ya están. Todavía faltan cosas, pero parece que por fin vamos a poder vamos a tener una clínica con una licencia de actividad legalizada. En breve tiempo. Tampoco te voy a decir cuánto, pero bueno, como sueles venir, ya estaremos en comunicación. Sí, sí, lo que pasa que no... Sí. 6 era el tiempo para hacer. Os habéis dado 6 meses para hacer una obra del copón, según parece, y en 4 meses no habéis sido capaces de ir a las clínicas. No, sí. No, eso no es verdad. Sí, vale. Bueno, escúchame, Jesús Mari, no es verdad que en 4 meses no hemos estado. Estamos muy pendientes del tema de la clínica, muy pendiente. Tanto a nivel, y cuando Begoña, y no está Begoña ahora, yo ahora no me atrevo a decirte más, pero vienes cuando quieras y lo comentamos, pero que creo, porque es un empeño que tenías tú, y yo creo que en todas las reuniones que ha habido con este tema has sacado el tema de la licencia de actividad. Creo que te alegrará saber que de alguna manera lo vamos a solventar. Es verdad que hay algunos temas, lo comentaremos con la secretaria. Pero, y otra cosa también te quiero decir, Jesús Mari, que yo creo que todo el mundo puede hacer las valoraciones que quiera, pero has dicho una frase que no me acuerdo muy bien cómo es, pero algo como que no nos importa lo que pase. Bueno, eso no es verdad, sí, es una completa barbaridad. Te lo digo así como tú me lo dices, yo te lo contesto. O sea, no es así. Eso por una... O sea, 50 años os preocupa muchísimo solamente que sois un poquito de eso, sí, ¿no? bien. O sea, después de 50 años. Yo 50 años voy a hacer este año. 50 años voy a hacer ya. Pero, sí... Y en esta legislatura hemos dado... No es verdad, Jesús María, en esta legislatura hemos dado muchos pasos con el tema de la clínica. Muchos pasos. Si no, esas obras ni estarían realizadas ni la licencia de actividad se podría legalizar. Bueno, y no voy a seguir, pero lo podemos valorar cuando tú quieras. Está todo en el expediente. Está todo en el expediente. ¿En qué año se ha hecho cada cosa? Las reclamaciones, ya lo sé. Por eso te lo digo, Jesús Mari. Jesús Mari, está todo en el expediente. ¿Qué se ha hecho? ¿En cuántas legislaturas? ¿En qué años? ¿Cómo se han hecho las reclamaciones? Y desde luego... Bien. El último esto que le mandasteis para cumplir 11 de noviembre. Posteriormente a esto no hay nada. Hay informes pero no están firmados. Yo creo, Jesús Mari, que te alegrará saber que las obras se están haciendo y que en poco tiempo vamos a poder tener la licencia de actividad legalizada. No. No es una tomadura de pelo. Hay muchos secretos tuyos diciendo es un año, 6 meses, tal, igual que la anterior. No. Porque las obras se están realizando, no están terminadas, es verdad, pero se van a terminar ya, en muy breve tiempo. Y con respecto a la representante del comité de empresa, yo lo he repetido muchas veces, que si de algo nos preocupa es la calidad del servicio que se da y que reclamamos un día sí otro también la misma calidad que en otras comarcas. Pero ya en cuanto a cómo está organizado el servicio, eso yo ahora mismo no te podría contestar. De todas maneras, he tomado nota de todo lo que nos has comentado. Bueno, eta mila esker denai etortzeagatik, eta hurrengo bat arte.